Astear dira olimpiar jokoak eta bihartik aurrera berrian seigarren uztaia jarriko diegu jokoei. Egunero izen hori bera duen saioa ekoitziko dugu eta eguardian plazaratzuko dugu seigarren uztaia. Saioak hainbat atal izango ditu eta horiek izango dira urren ez urren egunaren laburpena, euskal kirolariei egindako elkarrizketak, erreportajeak, berriako kazdariek Tokiotik bidalitako postalak, emakume ikusgarritasuna emango dien eraztun morea, eta bukatzeko, nola ez, agenda. Eta agenda horretan, begiziota ditugun 30 kirolariak ondorengoak dira. Euskal kirolari hauen berri izan nahi baduzu eta olimpiar jokoen aria jarraitu, hau da zure aukera. Astelenetik larun batera, eguardiko iruetan berria.eusen ikusgai eta une oro berriako sareetan.